Prest bali magaude, hasingo gera. Osondo. Egunon guztioi. Eskerrik asko gaurkora etortzeagatik. Gure helburua gaur izango litzateke zuei berri ematea, ja gaurko diputatu kontseiluan onartu ditugula legealdiuntako azkeneko aurrekontuak, 2019ko aurrekontuak, eta gero ondoren joango gara Batzar Nagusietara, Batzar Nagusietako presidentarekin ekitaldia egin ondoren, edo berari aurrekontuak eman ondoren, tramitazioa administratiboa hasiko litzateke Batzar Nagusietan, eta aurreikusten dugu abenduaren 2. aldian onartuak izango direla. Hori izango litzateke pixka bat gu daukogun ikuspegia, urtero legealdi honetan errepikatu dena. Nik askotan aipatzen dut normaltasun baten inguruan eramaten dela aurrekontuen tramitazioa legealdi honetan, eta hori galtzen duzunean eskertzen duzula, ikuste duzula eta apreziatzen duzula. Normalean gauzak arazorik gabe joaten direnean, ez da notizia, baina hori galtzen duzunean orduan bai da notizia. Nik uste dute guk poza handiz hartzen dugula. Hain zuzen ere, gure aurrekontu hauek izugarrizko estabilidadea, egonkortasuna ematen diotelako gure kudeaketari. Eta beraz, bukatuko egunuke normaltasun osoz legealdi hau azkeneko aurrekontuak onartzearekin. Gauzak ondo joanez, guk aurreikuspen hori egiten dugu behintzat. Datuen ikuspegitik, Javier gero sartuko da xehetasun gehiago ematera, baina datu orokorrak izango lirateke aurrekontu honek 875 milioi euro ditu guztira, eta 2,22ko hauzkundea dauka, azkeneko Euskal Finantza Kontseiluan datu hori atera zen, eta hori zertifikatzen dugu, hurrengo aurrekontuak 2,2 gehiago izango du aurreko urtekoak baino, eta denera 19 milioi euroko hazkundea edukiko du. Iazko, alegia aurtengo, aurrekontuekin konparatuz. Esan behar dugu baita ere, aurtengoa ez dela salbuespena, azken 4 urteetan goruntz joan den aurrekontu dinamika baten beste aurrerapauso badala, eta hor guk uste dugu zerikusi handia izan duela bilakaera ekonomikoak. Azkeneko 4 urteetan bilakaera ekonomikoa gure lurraldean positiboa izan da, gure inguruan izan den bezala, eta hori guzti hori gertatu da, alde batetik enpresek egin duten esfortzuarengatik, langileek egin duten esfortzuarengatik, eta baita ere gizarteak oroar eta administrazio publikoak egin duen esfortzuarengatik. Eta guk propio horretarako legealdi osoan izugarrizko esfortzua egin dugu sustapen ekonomikoan eta gure ekarpena egiten saiatu gara. Beraz, guztion esfortzua izan da eta aktibitate ekonomiko hori gorantzkuteak horrek ekarri dio baita ere aurrekontuari bere hazkunderako aukera. Hortik aurrera, bai da egia ikuste duzuen bezala urtez urte dinamika bat, tonika bat positiboa izan dela, baina horrek ez du esan nahi hori betirako izango denik. Horregatik guk beti aipatzen dugu prudentzia, zuhurtzia, horrelako datuak mahaigaineratzeko momentuan, uste dugulako, azkenean ziklo ekonomikoak hori direla, zikloak direla, hazkundekoak eta gero jetxierakoak edo pixka deflakziokoak. Eta orduan, une honetan ikusten da gurunzko ziklo batean gaudela, baina beti eduki beharreko prudentzia sekula ez dakigulako noiz hasiko da berunzko zikloa. Eta orduan, horregatik administrazio publikoak izugarrizko esfortzu egin beharra dauka, besteak beste bere zorraren zaintzan, hori Javierrak aipatuko du, ez? Ezin duguna da gure posibilitatetik, gure aukeretatik gora bizi izan. Eta hori, prudentzia hori, guretzako funtsezkoa izan da legealdi honetan, eta aurtengo datua arlo horretan bereziki esanguratsua izango da. Guk egiten duguna da, biztan da, estruktura berdina mantendu, legealdi osoan mantentzen dugun estruktura berdina, dakizuen bezala aurrekontuaren ia erdia gizarte politiketan inbertitzen dugu, beraz gu jarraituko dugu Gipuzkoan egiten ari garen esfortzu horrekin aurrera joaten. Guk uste dugu gure erronka nagusia dela Gipuzkoa izatea etorkizunari begira Europako desberdinkeria gutxien duen lurraldea. Beraz, aberatsen eta pobren arteko diferentzia horiek murrizten jarraituko dugu, eta horretarako funtsezkoa da aurrekontuetan gizarte politiken aldeko apustuak jarraitzea. Eta hori horrela izango da. Datuak emanez, 12 milioi euro gehiago izango ditugu, 13 milioi gehiago izango ditugu gizarte politika arlo horretan, eta horrekin nabarmen gelditzen da, kopuru orokorra
€380 milioi euroko izango da gizarte politikakoa, beraz, horrekin ikusten da garbi guk legealdi hontako apustuarekin jarraitzen dugula. Nola nahi ere, arlo ekonomikoan, sustapen ekonomikoaren jarraituko dugu, eta gero, azken 2 urteetan iriki den agenda politiko berri horren babesa eskaintzeko, kasu honetan 12 milioi eurotako partida izango litzateke etorkizuna eraikiz garatzeko. Zer da berri importantenetako bat, o importantena guretzako legealdi honetan? Berri importantena da agenda politiko berri horrek edukiko duela soporte finantzero oso sendo bat, 12 milioi eurokoa. Orain arte egiten ditugun apustuak alde batera utzi gabe, garbi dago guk herritarrei eman genien hitza bete egingo dugula legealdi honetan. Beraz hor dauden azpiegitura importanteenak, izan liteke adibidez deskargako autobia edo errauste planta eta Zubietako gainontzeko azpiegiturak. Hor, ataskoan zegoen Gipuzko bat, ataskotatik ateratzeko apustuarekin jarraitu egiten dugu eta hitza bete egiten dugu, baina hortik aparte gizarte politikak eta etorkizuna. Horiek dira 3 zutabe nagusiak gure aurrekontuan ederki aipatzen direnak. Esan gizarte politiketan azpimarra jarriaz berriro guretzako legealdi honetan eta historia guztian per capita biztanleko eskaintzen zaien kantitate gorena daukagula une honetan 552 euro eskaintzen zaio biztanleko gizarte politikei, orain arte eman den zifrarik altuena da, eta oso azpimarragarria gure ustez. Hortik aurrera, guk esan genuen Gipuzkoa paralisitik atera egingo genuela, eta horrela gertatu da. Aurrekontuak dira horretarako daukagun baliabide importanteena. Horrek ematen du seinale ze egonkortasun politiko bizi izan dugun da daukagun gure lurraldean, eta horrek izugarrizko bultzara ematen dio lurraldeari bere proiektu estrategikoi eta bere erronka nagusiei. Beraz guk hitza bete dugu, hiritarren aurreko hitza bete egin dugu, baina aldi berean etorkizuneko Gipuzkoa lantzen izugarrizko apustua egiten ari gera. Eta hor, esan beharra daukagu, Gipuzkoa dala lurralde oso dinamikoa, oso aktiboa dala. Eta aurrekontu hauek egokitzen direla izaera horri. Nik uste dut soporte ematen dutela eta babesa ematen dutela, Gipuzkoa bera lurralde bezala egiten ari den apustu multzo guzti horri. Eta beraz gu oso lotuak, oso gertu sentitzen gera Gipuzkoako gizartetik eta bere struktura ekonomiko eta sozialetik. Eta horregatik, guk babesa eman nahi diogu lurralde aktibo horri bere ekimenarekin jarraitu dezan aurrera. Bien. Guaina gaztelera zingut. Estamos hablando, por lo tanto, de los últimos presupuestos generales de la Diputación Foral de Guipúzcoa de esta legislatura, los presupuestos de 2019, cuyo borrador hemos aprobado en el Consejo de Diputados hoy y que hemos remitido, ahora mismo vamos a ir a presentar el proyecto a la presidenta de las Juntas Generales de Guipúzcoa, Aider Mendoza, y comenzará con normalidad la tramitación en Juntas Generales para su aprobación en la segunda quincena del mes de diciembre del presente año. Ese sería el planteamiento, digamos, la tramitación administrativa, pero estamos hablando también de cantidades económicas muy relevantes, 875,5 millones de euros, que es el presupuesto global, y un incremento con respecto al actual ejercicio de 19 millones de euros, es decir, un presupuesto 2,22% superior al del presupuesto del 2018. Es consecuencia de la mejora experimentada por la economía guipuzcoana y vasca en general durante estos últimos 4 años. Estamos hablando, por lo tanto, de una tendencia de crecimiento económico que redunda también en el crecimiento en los ingresos de las haciendas forales, y eso nos permite tener también, dentro de unos límites determinados, pero también un crecimiento en las cifras globales del presupuesto. Como decía, es consecuencia del esfuerzo realizado por las empresas, los trabajadores y también la administración pública y la sociedad en su conjunto del territorio de Guipúzcoa. Y es cierto que estamos gestionando 4 o 5 años de crecimiento, pero que no podemos caer ni en la autocomplacencia ni en la euforia. Tenemos que ser muy prudentes porque
estamos, como decía, viviendo un ciclo positivo, pero no vamos a saber nunca cuándo cambiarán las tornas y vendrá otra vez un ciclo negativo. Con lo cual, es muy importante prepararnos también para ese futuro incierto y también para una coyuntura futura que no sabemos cuándo, pero que evidentemente, como los ciclos económicos son así, vendrá. Hacemos una incidencia, subrayamos especialmente el esfuerzo que hace la Diputación en las políticas sociales, alrededor de la mitad del presupuesto, con una inversión muy reseñable de 542 euros per cápita esta legislatura creciente, pero está la cifra más alta de toda la legislatura. Estamos hablando de la inversión que hace cada ciudadano del territorio en política social. Estamos hablando de 13 millones más que el presupuesto 2018 en un monto total de 390 millones de euros a política social. Seguimos también con la apuesta por la promoción económica y lo que hay de novedoso en este presupuesto, sobre todo, es que damos soporte a toda la nueva agenda política que se ha puesto en marcha de la mano de Etorkizuna Eraikiz. Estos presupuestos son un aval, un soporte, un apoyo para las iniciativas que tiene Etorkizuna Eraikiz, los centros de referencia, 6 centros de referencia y toda la experimentación activa que se ha puesto en marcha en el territorio. 12 millones de euros para los proyectos de Etorkizuna Eraikiz y los centros de referencia. Es seguramente la apuesta más importante que hemos hecho esta legislatura desde la perspectiva del futuro del territorio. Hemos puesto en marcha una nueva gobernanza, se han activado nuevos proyectos y esos van a requerir de un soporte presupuestario que es el que incluimos estos presupuestos. Para acabar, tenemos un territorio dinámico, un territorio activo y estos presupuestos pretenden ser el soporte fundamental de este territorio para que despliegue esa actividad y ese dinamismo. Nos sentimos muy cercanos al territorio de Guipúzcoa. La nueva gobernanza que hemos activado es precisamente para conectarnos con el territorio y este presupuesto da cuenta también del dinamismo que tiene el territorio de Guipúzcoa, la ambición que tiene y la capacidad que tiene de afrontar los retos que tiene cada futuro. Hoxe da, hortik aurrera igual Javierrek zehatzago aipatuko ditu kontuak. Javi. Oso ondo, eskerrik asko eta egun on danoi. Ikusi dezuen bezala eta diputatu nagusiek esan duen bezala, azkenengo urtetako gestioko aurrekontu propio handiena izango dugu. Eta, dakizuen bezala, hor gure egitura instituzionalagatik, badakizue diru bilketa foru aldunditan dagola, eta gero, hortiken partitzen deula bai Eusko Jaurlaritza, atzien ikusi dezakezuen bezala eta papeletan daukezuen bezala, bai udaleta eta baita ere estature kupo bezala. Beraz, aurten 5.127 milioi izango genituzke 2019-rako, hoitatik 3.384 joango litzke aportazio bezala Eusko Jaurlaritza, 518 udaleta, dakizuen bezala azkenengo Gipuzkoako Finantza Kontseiluen esantzan bezala inoiz baino zifraik handio da, eta bestalde kupo bezala 358 milioi izango genituzke. Horrekin, aurretik komentaudan bezala, eukiko genituzke geure gestiorako 835 milioi euro. Beraz, berrize, zifra oso altutan gabiltz, berrize hor ikusi dezakezuen bezala 2007ko gain hartatiken aurreago ez, eta noski ekonomiek laguntzen diun bitartien eta dinamismoe lurraldiek daukenez, hor jarraituko dugu eta inoiz baina aurrekontu handio izango dugu. Baina hori bai, aurrekontu hontan, aurretik esan den bezala, 3 gauza reflejatzen die. Alde batetiken, reflejatzen da gaur eguneko beharrai aurre egiten dioula eta hor daukeu gizarte politika inoiz baino personako zifra handienakin. Baina bestalde, etorkizunea begira ere, identifikatzen ditugu bai alde batetik proiektuek eta martxan jarri ditugu etorkizuna eraikitzeko programan barruen eta referentzizko zentruen barruen, eta hemen zati garrantzitsu bat daukebe, baina baita ere, 3. ardatz bat landu dugu eta da etorkizuneako diputatu nagusi esaten zuen bezala, ziklo ekonomikuek iraungo du. Ez dakigu noiz arte, behin ez dugu asmauko zergatik eta noiz, exactamente, baina garrantzitsue da gaur eguneko beharrak
etorkizuneko proiektuek, baina baita ere finantzieroki prestatzen jutia. Eta gero komentako izutan bezala, zorpetze mailan erabaki garrantzitsuek hartu ditugu eta lehenengo aldiz datorren urtien ez du zorpetze berri izango. Bakarrik izango ditugu amortizazio eta interesak. Juten bagea departamentuzka, departamentuzka garbi ikusi leike oantxe esan ditudan puntu hauek. Alde batetik, gaur eguneko beharrak atenditzen nahi gea, gaur eguneko apustuek sendo segitzen debe, eta diputatu nagusiak izan duen bezala, 13 milioi diju este gizarte politika. Baina ikusiko zue baita ere, adibidez bide azpiegituratan, eta hor proiektu oso garrantzitsuek garatzen nahi gea legealdi hontan, ikusiko zue 8,2ko hazkunde bat daukeula. Eta hau konkretuki, Deba Mutrikuko proiektue zentratzen da, naiz eta beste proiektu asko indarrien dauden bezala. Baina, kasu honetan, apustu garrantzitsue daukeu. Eta proiektu estrategiko ez gain, igual komentau baitare, hor ikusiko zue, ogasuna eta finantzatan, 7 milioiko jetxiera bat, hau akordatzen mazeate, aurreko urtien esan genduen, 9 milioi badazpadare gauzkendula behiko, GH-ekin zorra zeuken behiko posizio hori hartzeko. Oraindik ez dugu sinatzear gaude, beraz, egiten deuna da, urrengo urtea baitare, espero deu, sinatzie, baina jetxiera hori, 9 milioi, dagozke jo GH-kai, beraz, benetan bi hilotzen nahiko inake. Bi hilotzen zertako? Gure ardatz nagusi bateako, eta da, iruzurren aurkako borrokako. Beraz, departamentuzka, esan duen bezala, proiektu estrategikoek, gaur eguneroko beharrak atenditzen nahi gea, bai gizarte politikan, bai bide azpiegituratan, eta gero ikusiko dugu zorpetze mailane erabakilek hartzen nahi gea. Gizarte politikan, ikusten badeu evoluzioa, aurretik komentau da, baina benetan ez, benetan zer da importantia? Benetan garrantzitsue da personako zenbat inbertitzen deun. Eta hemen ikusilik ez zuen bezala, azkenengo urtetan, ekonomile medio, inoiz baino inbertsio handia egiten nahi gea, eta 552 euro personako izango ditugu gizarte politikan 2019-erako. Hortiken eren bat, persona edadetuen zaintzarako. Beraz, hauek die hitzak eta ekintzak. Eta hirugarren ardatz bezala, esan deuna zorran inguruen, 2019 lehenengo aldiz izango urtia, ez deuna zorra berrituko. Hau da, bakarrik eukiko deuna da, gastu bezala, amortizazioek eta interesak, tokatzen zaizkigun bezala xe. Baina ingresotan ez deu zorpetze berrik jetxiko. Zergatiken, diputatu nagusiak esan duen bezala, prestatu inberdeulako baitare. Eta prestatu esan nahi du, prestatu proiektu estrategiko aldetik, eta horiek martxan daude, baina prestatu baitare, instituzio bezala, finantzieroki indartsu izateko, inoiz aizie aldatzen baldin bada. Eta momentu hartan, gaitasuna izateko, eta askatasuna izateko, erabakiak hartzeko, eta benetan eraginkorrak izateko lurraldien. Beraz, hor ikuste zuen bezala, espero deu 2018 iztie 527 milioiko zor batekin, eta hurrengo urtien, espero deu, 2019 espero deu, 478 milioi inguru iztie. Beraz, ikusten dezuen bezala, berakada garrantzitsue da. Eta besteik gabe, pixkat, konklusio bezala, ikusi dezue. Gaur eguneko beharrak eta hor posizio importantena gizarte politika dauke, eta bestalde bidea azpiegiturak eta pixkat herrien lehiakortasuneako behar ditugun infrastrukturak, bestalde etorkizunea beira proiektu estrategikoek martxan dauzkeu, proiektu estrategikoek aurrekontu hontan daude, eta hirugarrenik eta etorkizunea beira baita ere indartsu izateko nahi deu geu instituzio bezala finantzieroki gaitasuna izatie eta beraz zorpetzen mailane erabakiak hartu ditugu. Hemendik aurrea, zuen galderai erantzuteko, nahi duzuen bezala.
Bai, hor, grafikoen ez, aurrekontu altuna ez. Azkenengo zifratan, grafikoe rekuperau baldin maleikeu, ikusiko zue, nola, 875 dan, ze hor, momentu baten izan zen, hau da, urte zailetan, zorrakin, euki gendun aurrekontua handi jo, bai? Baina, momentu honetan, esan detan bezala, zor berrik ez du izango. Bai? Beraz, nik uste dut hori, inflexio puntu garrantzitsua dela. Bai, bueno, banaketa daude proiektuz proiektu egin da, departamentotan sartuta daude, baina nik uste dut egokilena da hurrengo hastien, dakizuen bezala, batzar nagusitago ez, eta hor departamentu bakoitzak esplikatzen du proiektuek eta noski proiektu estrategikoek izango die gauzaik garrantzitsuenetako, eta hor detaile emango deu bakoitza, nola, helburuek eta zenbatekoek. Nola nahi ere hor daude ja onartuak eta martxan 6 referentzia zentru. Beraz, horietako bakoitzak beharko du bere finantziazio eta edukiko du bermatua aurrekontu honetan. Eta hori xehetasunak ja nongo dituzte adorren astean. Se refiere a nuestro primer presupuesto de... Hombre, yo creo que refleja por una parte la evolución en esas apuestas que hicimos, en esas promesas que hicimos, en lo que dijimos que íbamos a hacer. Bueno, pues hoy, en estos presupuestos, podemos ver que son una realidad. Es decir, aquello que dijimos que íbamos a hacer está ahí, está en curso, algunos están a punto de terminarse y además, no solo eso, es decir, no solo hemos cumplido con nuestra palabra, sino que además hemos puesto en marcha proyectos estratégicos para el territorio de cara al futuro. Baizuk, zehorrak zure hitzean aipatzen duzuen bezala polemika sortu da, eta nik uste dut, guk garbi daukagu legealdi hasiera guk ies egin nahi geniola polemikari euskera kontuetan. Konpromiso hartu genuen gainera, legealdi osoan egindako apustuak izango zirela elkarlan apustuak, gizartearekin estrategia bateratu bat martxan jartzea, euskalgintzarekin, euskarazko taldeekin, eta oro har, ez, gizarte aktibo horrekin elkarlana bultzatzeko konpromiso hartzen genuela, eta beraz nik uste dut euskararen etorkizunak daukan etxaiek importantenetako bat dala justu politikerietan erortzea arlo horretan. Guk ez dugu nahi debate politikorik, publikorik arlo horretan, ez dugu nahi erabilia izate euskara interes politikorako, eta beraz nik ez nuke sakondu nahi polemika horretan, alde batetik. Bai da egia, guk abuztu honetan onartu dugula aho batez kontseiluan euskara plan bat, 2018-2022-ako, eta orduan guk hartu dugun konpromiso badala. Orduan hori aztertuko dugu polemika horren kudeaketa etxe barruan nola egiten dugun, gatazka hori nola konpontzen den, baina nik ez nuke sakondu nahi polemika publikorik arlo horretan, euskarari kalte besterik egiten ez dugulako horrekin. Nik esan dizutez, guk daukagula euskara plan bat, eta orduan hori bete egin behar dugula, eta beraz orain etxe barruan aztertzen ari gerela hori nola egin. Oraindik ez daukagu erabaki finkorik, eta beraz etxe barruko kontu bada, baina publikoki ikuspegi publikoan, debate publiko horretan nik ez dut ekarpenik egin nahi polemikaren hildotik. Orduan nik hau biltzen dut eta zedarritzen dut arlo etxe barruko erabakietara, eta hortan aurrera egingo dugu. Eta aurrera egiten dugunean horren berri emango dugu. Horrengoz, horren inguruan ez daukagu
erabakiarik hartuta. Nik uste dut elgetarrei esan bartzea eta Gipuzkoar guztiei kasu guztietan lasai egoteko. Baina egia da gure irizpide nagusia izan behar duela, eta hori errepikatuko du berriro, daukagun Euskara plan hori, danak diputatu kontseiluan aho batez hartu genuen plan hori betetzea. Hori izango litzateke gure, eta nik asumitzen dudan, elgetarren aurrean hartzen dudan baita ere konpromisoa, baina egia da gero horrek bere kudeaketa behar duela etxe barruan, eta hori egingo dugu. Nosotros, cuando comenzamos la legislatura, asumimos el compromiso de ser muy coherentes en la apuesta que hacemos por la normalización del euskera, y lo hemos demostrado. Han sido múltiples las iniciativas que hemos desarrollado, sobre todo para fomentar el uso del euskera, y desde esa perspectiva aprobamos en su momento, este verano, el mes de agosto, un plan para la activación del uso del euskera, no solamente en la administración, sino también en el conjunto del territorio, y evidentemente es un plan que se convierte en una norma de obligado cumplimiento para la Diputación. A partir de ahí, es cierto que nosotros plantearemos dentro de casa cómo resolvemos la cuestión, pero desde el punto de vista de la polémica pública surgida también en los medios de comunicación, yo no voy a hacer ni una sola aportación. Porque además, al principio de la legislatura asumimos el compromiso de que el euskera no podía caer en el juego político del interés partidista. Quedan, además, pocos meses para las elecciones de mayo del año que viene y se nota. Y yo no quisiera que esta cuestión fuera sujeto del juego político preelectoral. Yo creo que no hacemos más que perjudicar al euskera cuando entramos en polémicas públicas de ese nivel. Con lo cual, lo que también digo, más allá de tranquilizar a la ciudadanía, el hecho de que yo no voy a contribuir ni con una coma a fomentar y a profundizar en esta polémica. ¿Listo? Venga, ni es que...